galdetegi bat sortuko dugu Moodleen. Kontuan hartu gauza bat, alde batetik lehenik eta behin galdetegia sortuko dugula, bai? Beti bezala, jarduera aukeratu, galdetegia, gehitu, izenburua jarri, azalpena idatzi, eta gorde eta erakutsi. Bale? Zer gertatu da? Bueno, galdetegia sortu dugula, baina ez dago galderarik. Orain galdera gehitu behar dizkegu galdetegiari. Orain, galdetegia editatu sakatzen badugu, hemen agertuko zaigu galderak gehitzeko taula edo lekua. Orduan, gehitu sakatzen badugu, hemengo gehitu txiki hau, galdera berria, edo galdera bankutik, edo ausazko galdera bat, horrek esan nahi du, edo galdera berri bat sortu nahi dudala, edo dagoeneko, ja, Moodleen gure galdera bankuan dagoen galderetako bat erabili nahi dudala, edo esaten digula, zu lasai, nahi duzun galdera aukeratu guk bankuan ditugunetatik. Ados, galdera berri bat sortuko dugu, eta hemen gakoa, bai? Hemen agertuko zaizkizu, Moodleek ematen dizkigun galdera mota guztiak. Horra, bueno, badira batzuk oso ohikoa direnak, aukera anitzak, eta orduan, bakizu, galdera bat, hainbat erantzun, eta bat edo gehiago izan ditezke egokiak, egia gezurra, bai edo ez, erantzun laburreko galderak, orduan ikasleak idatzi beharko du zerbait, bai? Zenbakizkoa, ikasleak idatzi beharko du, baina zenbakia, entsegua, ikasleak ez esaldi bat, edo baizik eta testu luzeago bat idatziko du, lotu, bai? Edo klose galderak, badaude gehiago, baina hauek dira erabiliena, bai? Klose badakizu zeintzu diren, badaude testo bat utxuneekin, eta orduan klikatzen baduzu, agertuko zaizkizu aukera batzuk, eta orduan utxune horiek betetzeko. Orduan, aukeratuko dugu, adibidez, erantzun laburreko galdera bat. Karo, galderaren arabera, pauso ezberdinak egin beharko ditu, galderaren izena, hau proba da, galderaren testua, idatzi labur, iritzi bat. Bai? Esanakoa, nahi badugu ikasleak hitzez hitz erantzun bat ematea, hemen idatziko dugu erantzun hori, baina kontuan hartu, bai, hemen idazten duguna, erantzun beharko duela hitzez hitz. Koma bat gaizki edo ez badago bere lekuan, esango dio gaizki dagoela. Hemen zehaztuko dugu kalifikazioa, bai? Normalean, erantzun bakarra balin badago, 100 jarriko diogu, bai? Eta hemen feedbacka idatziko dugu. Baina gertatu daiteke guk agian nahi izatea, ikasleak ez hitzez hitz erantzuta, baizik eta erantzun bat ematea, eta gero gure feedbackarekin hausnartzea. Orduan oso horreza da. Hemen, asterisko mordo bat idatzita, ikasleak idatziko du, bida, bai, ikasleak idatziko du nahi duena, bai, eta ez dio esango gaizki dagoenik, erakutsiko dio hemen guk idatzitako feedbacka. Ados? Eta feedbacka izan daiteke, hau zen erantzun zuzena, zer idatzi duzuzuk. Adibidez, bai? Hori diot, ze normalean, ikasle garenean asko txinatzen gara makinak esaten digunean gaizki, bai? Izena burua jarri. Orduan, bai, ja badaukagu galdera bat, orduan saiatu galdetegia egiten, ikusten duzu? Hau da, erantzun laburreko galdera, bai? Hemen dago. Orain nahi badugu galdera gehiago gehitu, galdetegia editatu behar dugu, bai? Ikusten duzu, eta orduan gehitu. Galdera berria, eta aukera anitzak. Eta aukera anitzekin igual. Hemen izenburua, hemen galdera, eta gero hemen erabakiko dugu, ea, erantzun bakarra dan posible, edo erantzun asko, erantzun bakarra,
aukerak nahastea nahi dugun ala ez, eta aukerak zenbatzea nahi dugun ala ez. Normalean, guk hola jokatzen dugu, baina hemen aukera bat idatziko genuke, hemen bigarren aukera, hemen hirugarren aukera, bai? Eta hemen hori erantzungo balu, hemen jarriko genioke horren feedbacka. Bai? Hemen galdera da, ze koloretakoa da kotxea, gorria. Mira, gorria, horia, berdea. Eta erantzun zuzena da berdea. Orduan, hemen jarriko genuke hau dela erantzun zuzena, 100%, bai? Zorionak asmatu duzu. Horia, ez da zuzena, ez da gorria, bai? Galdera, zer koloretakoa da autoa? Orduan? Karo. Bai, kolorea. Izena falta zitzaidan. Gorde aldaketak. Eta ikus dezagun. Zer koloretako da autoa? Gorria? Zure erantzuna ez da zuzena. Ez da gorria. Bai? Hasi berriz. Horia. Ez da zuzena. Bai? Hasi berriz. Berdea. Zorionak asmatu duzu. Bai? Ikusten duzu? Bueno, oraingoz bi galdera mota hauekin jarraituko dugu beste tarte batean galdera gehiagokin. Bestela gehiegi luzatuko dugu tutorial hau.